gera Euskadi askatzeko. Gerturi daukago dolabre alde zemateko. Eusko gudariak gera Euskadi askatzeko. Gerturi daukago dolabre alde zemateko. Irrintzi bat entzunda menditon torrean, guazen gudari da nokik urriñan atzean. Irrintzi bat entzunda menditon torrean, guazen gudari da nokik urriñan atzean. Beste urte bat gehiago gure itsasgudarizek gogoratzeko elkartu gara Nestor Bastarretxeak egin eban monumentu honen aurrean. Martxoaren 5ean, Matxitxakoko lur mutur honetan, gertatu zana gogoratzen dugu. Orain dela, 82 urte gertatu zan. Gure itsasgudarizek euren bizia emon eben gure herrizen alde. Gure itsasgudarizek Baionatik Bilbora eto zan, Galdamez ontzia babesten. Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarra, Euskadiko gudontziak zidan. Honek, bouak arraintzarako ibiltzen zidan, itsasontzia zidan. Matxitxakoko lurmutur ingurura heldu zidanien, Kanarias ontzizegaz topo egin eben, eta Navarra ondoratu egin zan. 52 gizon joia zan, eta 18 bizirik gelditu zidan, besteak hil egin zidan. Beste itsasontzizek Bilboko portura sartzea lortu ebien, naiz eta eurek ere erasoak izan. Anekdota moduan esaten dabe, Bou Navarrako gudariak bizirik harrapatu ebiezanak heriotz zigorra emon eutxienela. Eta Kanariaseko komandanteak euren alde egin ebela. Eukidaben tresnak ikusita, zelan borrokatu ebien kontuan hartuta, ez da bela eriotzarik merezieta. Gaur, guri beste erabatera tokaten jasku gure herrizen alde lan eitzie. Guk gaur berbie eta hitza baino ez dugu erabili behar gure izatea aldarrikatzeko. Inoiz baino lan gehiago daukagu gure herrizen alde lan eitzeko. Herri aske bat izan gura badugu, zertarako gure Euskal Herria geuk antolatzeko, hobeto bizitzeko, eta arazoei urtenbide arinago eta hobea emoteko. Denporiak adierazi izan duzku, gure herriko arazoa konpontzeko, herri mina, sentimentue, lana eta bestekaz arduratzea direla, herri bat aurrera atarateko beharrezkoa diran, eunak eta tresnak. Inoiz baino gehiago elkar ulertu behar gara. Estatus politiko barria ardatz harturik, lan egin behar dugu herri aske, euskaldun eta garatu bat gura badugu. Danok jarri beharko dugu gure aletxoa. Bestela ez dago herri hau aurrera atarako dagoenik. Gure gizartean gerota arazo gehiago dago. Batzuk lanik eza. Beste batzuk lana eukiarren hilea ezin bukatu zorrak egiten. Adinekoak euren pentsio duinak eskatzen. Emakumeak bardintasuna aldarrikatzen eta bar luze bat. Gure hizkuntza gerota gehiago ikasi arren, gerota gutxiago dira euskeraz bizi gura dabenak. Bere hizkuntza galtzen dauen herriak ez dauka parkamenik. Gaurko egun honetan, gogoratu gure dotez baita be, gure itsasgudariak borrokatu ebiela gure herrizen alde. Garaiarek ez ziran errezak, baina euren bizia emoteraino heldu ziran. Eta orain guri tokaten jaku herri honen alde borrokatzea. Gaur berton, Gasteizeko
martxoaren 3 gertatu zen sarraskia ere gogoratu gure dut. Bihar da, 76 gertatu zen, greba orokor baten Espainiako polizia Elizan sartu, eta Elizatik urtekeran hainbat 5 lagun hil eta 150 zauritu egon ziren. Hori ere, gaur ere, gogoratu gure dugu, gure herrizen alde lan egin belako. Gora Euskadi askatuta! Gora! Beste urte batez, Euskal Herriko historiaren itsas gertaera garrantzitsuenetako bat gogoratzen dugu berriro be. Garrantzitsuenetakoa ez bakarrik historikoki, politiko eta gizaki mailan be alan izan be, matxitzako borrokea gertaera, ohizko gertaera izan zen zentzu askotan. Batez be, Euskal Gudontzidian parte hartu zaurien gizonek, pertsona arruntak zirelako, arrantzaleak, gudarako prestakuntza eta formakuntza berezirik gabekoak, bai bat batean gudari bihurtu ziren fasismoaren kontra borrokatzeko eta euren bizia emon zaurien itsasoan askatasunaren eta gure aberriaren nortasunaren defentsan. Izan be, ez dugu ahaztu behar, baliabideak eskasak izan dabe eta indarrak oso desorekatuta egon dabe, Euskal Gudontzidiak matxitzakon erakutsitako erresistentzia itzela izan zala, eta marinelek erakutsitako gizatasuna, kemena, balioa eta euren ekintzak gure memorian, gure gogoan geratuko direz betirako. Izan be, nik uste dut Euskal Herriak ez leuke inoiz jaztu behar han gertatu zana. Azken finean, hori da memoria, ez da? Memoriaren etzaia ez da denbora, isiltasuna baizik. Eta hori saiesteko gaur barriro be, pausu bat emon dugu itsas gudarien oroimena babestuz, gogoratuz eta omenduz. Eta hori da, uste dut nik oinordekoi, gure urrengo belaunaldiei, itzi ahal diegun ondarerik ederrena. Horretarako, funtsezkoa eta ezinbestekoa da gure herriaren historia ezagutzea, itsas gudarien oroimena gordetzea, eta urrengo belaunaldiei ezagutaraztea eta transmititzea zer nolako garrantzia eduki zauen eta daukan gaur egun han gertatu zana. 82 urte pasatu direz, arrezkero, eta gerostikona, gauza batzuk aldatu direz, zelan ez, baina beste batzuk, ez horren beste, ez da. Egia zan, sasoi hartako emakumeek eta gizonek, fasismoaren kontra borrokatu basaurien be, gaur egungo belaunaldiek be zorigaitzez fasismoari be aurre egin behar dotzagu. Eta zorigaitzez hasi gara pairatzen, Estatu Espainolean, Europan eta mundu mailan, fasismoa eta ultraeskuindarraren gorakada larrie eta izugarrie. Baina gaur egun bizi dugun loratze frankista eta fasista hau ez da zerutik erori, ez da egun batetik bestera sortu, eta esan Andaluzian egindako hauteskundetan jaio. Hau aspalditik datorren arazo larri bet da, hau aspalditik datorren kontu bet da, eta barriro be gure askatasuna eta gure demokrazia dekogu jokoan, barriro be gure etorkizuna eta gure eskubideak dekogu arriskuan, eta horren adibide, hainbat dekoguz, ez da, adibidez, besteak beste, eskuindar alderdiek emakumeenganako indarkeriaren aurkako legeak ezabatu edota aldatu nahian dabiz, eta kolokan jartzen, orain arte lortutakoa, ez da, eta beste adibide bat be, hor dekoguz, Kataluniako prozesuaren baitan, peso politikoen kontrako epaiketa. Jarretzen baduzue egunero, epaiketaren nondik norakoak ikusiko zen duten zen nolako lotsagarria eta zen nolako injustua dan prozesu guztia eta epaiketa bera, eta zen nolako gabezi demokratikoak erakusten ari dan Estatu Espainolak prozesu guztionetan. Nik ez naz gehiago luzatuko eta guztionetaz berbaiteko gaurko ekitaldiko lehenango gonbidatuari berbea pasatuko dotzat, eta zuokaz guztiokaz Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea dan Maialen Iriarte. Gaur telepatia pixka bat izan dut gure Bizkaiko diputatu nagusi izango dan Bea Ilardiarekin hementxe dago, ikusi ez badezue ere. Eta biak pentsatu dugu Cecil Dei Luisen, bera zuek bermeotarrak izanik badakizue, idazle irlandar bat izan zen, hain zuzen ere Navarra Bouko gizonei hitz batzuk eskaini zien idazle bat. Euskal Lurraren gizonak
Bizkaiko golkoaren semeak, bizitzari ospe mitikorik eskatu etzioten jende xehea, eta asko maite zutelako bere garbitasun apalean, nahiago zuten bere bihotz latzetan hil errenditu baino. Uste dut oso hitz ederrak direla, borroka arek esan nahi izan zuenerako, han borrokan aritu izan ziren gizon haientzako, eta iaz esan izuen bezala beraien aldamenean, lanean eta beraiek gabe herri honetako hizkuntzaren eta kulturaren transmisioa gertatuko etzen emakume haien gogoan eduki nahi ditut une honetan ere. Agirre lehendakariak bakailo ontziak itsas gudarostearen mesedetan lanean jarri aurretik, Navarra Bouk uste dut Bendabal zuela izena, eta gero historiara pasada Navarra izenarekin, eta utzia zuen Navarran hasten gaurkoa, Nafarroan hasten, egunotako albistea da, eta egunotako egunkarietan irakurriko duguna UPN eta Partido Popularra elkarrekin joango dira hauteskundeetara. Udal eta foru hauteskundeetara, eta baita Espainiako gorteetako hauteskundeetara ere. Elkarrekin joango dira. Eta ulertu dezagun ondo mezua, uste dut oso ondo ulertu beharreko mezua dela. Eskuina elkarrekin doa. Eskuin Espainiarra batera doa. Foralitatea, Nafarroaren nortasuna eta beste urte batzutan esan dituzten gauza guziak alde batera utzita, Espainiako eskuina batera doa. Dena berdin zaie, lehentasunak argi dituztelako eta beraien lehentasuna Espainiaren batasuna delako. Eta Espainiako ezkerrak zer? Espainiako ezkerrak, egun hauetan ni Madrilen Espainiako Supremoan nago eta han gauza asko ikusten ari naiz, eta Espainiako ezkerrak edo bere burua ezkertzat dutenak gauza gutxi, ze herri honi eta beste herri batzuei erabakitzeko eskubidea ukatzen digute. Bai Alderdi Sozialistak eta bai Elkarrekin Podemosek naiz eta hauteskunde kanpaina osoa pasazuen esaten ondartzen ziola herri honi erabakitzeko eskubidea. Pelori galdetu bestela autogobernu ponentzian zer nolako jarrera duen Elkarrekin Podemosek. Eta egun hauetan agian ikusiko ditugu ardilarruz jantzita, baina ardilarrua kendu ezkero dira Espainiarrak eta haiek ere lehenesten dutena da Espainiako batasuna. Eta horren aurrean, orain baino lehen egin dugun bezala, baina orain inoiz baino gehiago herri honek erakutsi behar du zutik dagoela, eta ez direla gure gainetik pasako, eta prest gaudela lehen egin zuten bezala askatasunaren bidean aurrera jarraitzeko, aurrera egiteko. Aurrera eta azkenera arte, gure aurrekoek egin zuten bezala, eta ez garela duda-mudatan ibiliko, eta ez garela partxe eta konponketetan ibiliko tren baten barreraren truke. Ez, aurrera egingo degula herri honen askatasunaren alde. Bide osoa daukagu oraindik egiteko, zati handiak egin baldin baditugu ere, baina berriz ere aurrez aurre daukagu fascismoa. Berriz ere aurrez aurre daukagu, hain zuzen ere, gure askatasuna eta gure bakoitzaren, gutako bakoitzaren askatasuna zapaldu nahi duen fascismo hori. Inoiz desagertu ez dena, gaur hemen Nestor Basterretxea areto honetan gaude, eta Nestor Basterretxeari behin elkarrizketa batean oso hausnarketa argigarriak entzun izkion, ez? Eta bat zan heriotzaren inguruan eta artearen inguruan, eta berak esaten zuen berak heriotzari baziola bildurra, baina arteak asko laguntzen ziola beldur hori nolabait uxatzen edo bazter batera bidaltzen, ezta? Eta berak ez zuela sinisten, ez zeruan, ez beste mundu batean, ez dena delako horretan, eta gainera seguru zer oela arajunezkero fascistak egongo zirela han ere, eta fascistak edonon ikustea baino nahiago zuela hemen dana bukatzea. Hausnarketa argigarria eta beti bezala oso luzidoa iruditu zitzaidan. Herrigintza egin behar dugu, eta herrigintza egin behar dugu egunero, eta une bat ere galdu gabe, eta egin behar dugu toki guztietan. Gu euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Gu euskalduna gara Euskal Herrikoak eta badakigu zertan guk nahi deguna. Eta herrigintza egin behar dugu lanean, fabrikan, etxean, kalean, kulturgintzan ari garenean,
aisialdian ari garenean lagunekin eta bazter guztietan. Hauteskunde garaia da honetan, garrantzitsua da gure artean hori guztia barreiatzea, gure gazteen artean hori guztia barreiatzea. Oso konforme daude asko gure gazteak agian gehiegi mugitzen ez direlako. Orain da garaia danak mugitzeko, orain da garaia erakusteko ze indar daukagun eta ze garrantzitsuak izango garen berriz ere autoritarismoaren aurrean eta berriz ere fascismoaren aurrean herri gisara erantzuteko. Eta herri gisara erantzun dugunean izan gara hain zuzen ere beste herri batzuentzako eredua. Beraz, argiago ulertzeko UPN eta PP batuko dira, baina guk ere elkarrekin Euskal Herria Bildu osatzen dugun indar guztiok elkarrekin lan egin behar dugu aurrez aurre daukagun autoritarismo honen aurrean daukagun indarra erakusteko. Aleginak egingo ditugu, Kataluniako, Galiziako beste herrialde batzuekin, gehiengo demokratiko handiak osatzen, Espainiako Kongresuan gure indarrak balioa izan dezan. Baina bestela ere Euskal Herria Bilduk erakutsiko du, ze garrantzitsua den, zer nolako ezinbesteko tasuna duen Euskal Herria Bilduk hau horrela gertatu dedin, derrigorrezkoa da. Betikoak zorrotz ibiliko dira, guk zorrotz ibili behar dugu. Betikoak esango dute ez dakigula gobernatzen, guk erakutsi dugu, herri hontan erakutsi dugu, badakigula gobernatzen, badakigula beste erabatera gobernatzen, eta gainera erakutsiko dugu, jarraituko dugula gobernatzen. Hemen dago Bittor, eta hemen dago Bea. Eta erakutsiko dugu Bizkaia askoz ere hobea izango dela Euskal Herria Bilduk gobernatzen baldin badu. Eta etzazue zalantzarik izan horretan, eta barreiatu mezu hau. Euskal Herria Bildu indartsua izatea garrantzitsua da. Besteek jarriko dute ardiaren larrua, baina ardiaren larruaren azpian aurkituko dugu betikoa. Ez inoiz ahaztu, gu Euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Eta gure aurrekoek asko maite izan zuten bezala, gogoratu zenbat maite izan zuten martxoaren 3koek. Etorri bat gure borroketara martxoaren 8an, ez ahaztu gure borroka guztiak herri bezala haundi egingo gaituzte eta. Eta beti esaten dizuedan bezala, gora Euskal Herria librea. Bueno, nik urrengo hizlaria aurkeztu baino aurretik, eta zuon guztion baimenagaz, 2 minutuko tartetxo bat hartu gorako neuke. Egun berezi honetan, Bermeon gaudela eta legegintzaldia amaitzear dagoela, modu xume eta pal batean badabe, aipamen eta aitortza berezi bat egiteko. Ni gaur aitortza berezi bat egin nahi dotzat, Euskal Gudontzidian parte hartu zauen Aniceto Astoreka Goienetxearen ilobari. Josu Imanol, Unanue Astorekari. Jakin badakizue, Josuk, lau urte hauetan Bizkaiko Batzar Nagusietako Euskal Herria Bilduko taldeko bozeramaile izan dela. Hemetik 2 hilabetera, gitxi gora bera, behari pasatuko dutzo lekukoa. Bai, Josuk, kargu horren gainetik, itxelesko kidea izan da, oso lagun mina, eta euskarri izan da denbora guztienetan. Momentu hona bizi izan duguz, barre batzu bebota duguz denbora guztienetan, eta momentu gogorra baita be, eta zu, Josu, jakin badakizu honi, inor baino beto ez da. Bizitzen ikasi behar izan duzu barriro be, bai, alanda guzti be, denbora guztienetan, beti izan duzu guztiontzako irribarre bat, beti adore berbeak, eta beti egon zara laguntzeko pres edon hori ez da. Eta horregatik nik erakutsi duzun konpromis hori, erakutsi duzun adorea, erakutsi duzun leialtasun hori, nik balioan jarren edut egun berezionetan, eta eskerrak emain dutzut bihotzez. Ni jakin badakita amaitxarakoan kokoteko bat emongo duztezule, baina nik hau esan beharra nagoen, ez da. Nitzako ohore itzela izan da zu moduko bozeramaile bat eukitea, zu moduko kide bat eukitea, eta zu moduko lagun bat eukitea denbora guztienetan. Eta nik bakarrik esan animo, aurrera, eta atzera ez da bultzada hartzeko bez. Eskerrik asko, bihotzez, Josu egindako guztiagatik. Gure hurrengo islarie, oso gogortzu eta ilusioz beteta jatorku. Oindala hilabete bat gitxi gora bera, eta bere hautagaitzaren aurkezpenean, hobeto ezagutzeko aukera izan gendun.
eta hobeto ezagutzeko ere esan genuen baita be, zeintzuk izango diren urrengo hilabetera eta urteetara begire, erronkak, nahiak, bete beharrak eta lehentasunak, ezta? Eta horien artean, herritarrak eta herritarren behar izanak, hain justu Euskal Herria Bilduren oinarrian, hain ondo erretuta doko guzan hildo nagusiak. Pertsonen zerbitzura dagoena eta pertsonen aldeko apustua egiten dagoena. Eta horretarako, urrengo lau urteetan, bitxorrek, behar izan guzti hoiei, erronka guzti hoiei aurre egiteko, ezinbesteko talde bat zuzenduko dau, pertsona kapasak eta konprometituaz osatuta. Izan be, eta Maialenek esan dauen moduen, Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakume gizonok, hainbat alditan demostratu dugu, gaitasuna daukagule, prest gaudela, eguneroko erronkei aurre egiteko, herri hau aurrera eroteko, eta pertsonen behar izanei baliabideak eta irtenbideak eskaintzeko. Euren bizi baldintzak eta euren bizi kalitatea hobetzeko, azken finean horretaz ari garazta, pertsonen ongizateaz. Eta Bitor, inor baino beto, ordezkatzen dau guzti hau. Zuokaz guztiokaz, gure hautagaia dan, Bitxor Asteintza. Eguerdi on danoi. Eguerdi on behar mio. 1909 da 37ko martxoaren bostien, Galdamez, merkatalontziak, Bilborantz, Zioala, 173 bidaiari gainean zeramatzala, Matxitzako parien, errefusiatu eta politiko errepublikar ugari zeuden ontziark, Kanarias ontziarekin egin zuen topo. Galdamez, babesteko zeuden bouak aurre egin zioten Kanariasi. Kanariasek, bou haietako bat, Navarra, ondoratu zuen, eta beste bi matzuratu. Desabentaian egon arren, Euskal bouetan itsas gudariak borrokatu egin eben, Espainiako itsas armadako itsasontzien aurka, ihes egitea baino nahiago izan eben borrokatzea. Gaur egun, hainbat erronkarren aurrien aurkitzen gara, eta hauteskunde garrantzitsuak daukaguz aurretik, zer nahi dugun esateko. Hauteskunde orokorrak, diputaziokuek, udalakuek, eta Europako hauteskundiek. Bouetako itsas gudariek bezala, geuri herrizentzako lortu nahi duguzan helburuak lortzeko gogor lan egingo dugu. Zer nahi dugu? 2011an, EH Bilduk hasitako bidie jarraitzu nahi dugu. Egiteko modua, estiloa, zer egiten dugun bezain importantia dalako. Arro egoteko herrize daukagu, herri euskaldune, kultura aldetik aberatza, da ingurumen balio izugarrizekin, Urdaibai biosferako barruen gauzen barne. Gure herrizek bizitzeko, lan egiteko, bizitatzeko, eta turismoa egiteko, herri erakargarrize izaten jarraitzea nahi dugu. Zer egingo dugu hori dana lortzeko? Lehenengo eta behin, Bermeo sozioekonomikoki indartzeko hainbat idea daukaguz. Herria bizitzen nahi dugu. Honetarako, tokiko komertzioa eta ostalaritzarekin lan egingo dugu. Alde Zaharraren bizi berritzea da gure asmue. Aukera berriak eskaintzen duen tokize dalako. Bermeo Tona World Capital proiektuarekin, kontserba lantegi, atunontzi, kofradia, asti eta atunaren baliokate osoan lanean dabiltzanekaz, lanean jarraituko dugu. Bigarrenez, desoreka sozial aurre egiteko gizarte zerbitzuak indartuko ditugu, guztiontzako aukerak okitzeko. Bizikalitatearekin bizitzeko herri erakargarrizen nahi dugu. Adin guztitako pertsonantzako, umiek, gaztiek, zein nagusizek gustura bizi ahal izateko. Herri osasuntzue, segurue, lan aukerak eskaitze dauen dituena nahi dugu. Hirugarrenez, Bermiotarron bizikalitatea hobetzen jarraitu behar dugu. Bere auzoen eskaerak kontutan hartzen dauen herrize nahi dugu. Herritarren eskutik, auzo horretan hobekuntzak egiten jarraituko dugu. Bere inguru naturala zaintzen dauen herrize, eta beren zaintzuzko erabilerie sustatzen dauen herrize bebai. Beti ere, Urdaibaiko biosferan erreserbaren barruen gaudela kontutan hartute.
Itsasora irekintzen den herrize. Itsasoaren parte garelako, aisialdiko toki ederrak ditugu, eta horrek zainduko ditugu. Irisgarritasuna landuko dauen herrize, hori ezenbesteko faktorea izan behar dalako. Kalitatezko zerbitzu publikoak indartu eta sortuko dituen herrize. Gure udaltzarren egoitzaren aldeko apostu sendoa egingo dauen herrize. Garrantzitsua dalako gure nagusizek kalitatezko zerbitzu eskaintzen dauen egoitza publiko bat izatea geure herrizen. Guztiona eta guztiontzat izango dan herrize. Horretarako, zona batzuk indartzen saiatuko gara eta nagusientzat baliabidek jartzen. Gazteak, gure eredu garrantzitsuena izaten nahi dugu, izan ere, eurek direz etorkizuna. Laugarrenez, kultura zaindu eta zabaldu behar dugu. Kultura herritarren esku jarriko dugu. Herritar guztiek kulturaren parte izateko. Bizitza aktibue eta kirol zaletasuna sustatzen dauen herrize nahi dugu. Bai kirol instalazioetan eta baita kalean ere kirola bultzatuz. Dazkenik, bermeo gardena, kudeak eta eraginkorra eta parte hartzailea izaten jarraitzea. Bikaintasuna behar dugu administrazioan, herritarrek gero eta konfiantza gehiago izateko gutaz. Eta horretarako, idurre eta beretaldi hasitako bidetik jarraituko dugu. Herri aktibuen nahi dugu. Bere erabakizetan parten hartzen dauen herrize. Gauzek hobeto hitzeko bere iritzizek ematen dauen herrize. Eta hobekuntzak eta ideie berrizek proposoten dauen herrize. Erakunde eta herriten arteko interakzioaren bidez. Ideia asko dako guze esku hartien. Eta zorionez, pertsona asko ekarpenak egiten. Danon ekarpenak, indarra eta berotasuna beharrezkoa izango direz urrengo 4 urtetan ahalik eta lan honena eitzeko geure, zeure taldien, neure zeuen herrizen alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bitxor. Bueno, oindala urte batzuk, pertsona batek komenta ustan, ezegoala ohore handiagorik norberaren herriko alkatea izatea baino, eta norberaren herriko herriko pertsonak ordezkatzea baino, ezta. Aholan izanik, horregotuko modukoa da, denbora guztienetan, Bermeo alkatea dan Idurre Bidigurenek egindako lana, erakutsitako kemena, balioa eta adorea, ezta. Eta ez bakarri berak, baizik eta Bermeoko EH Bildu ordezkatzen duzuen pertsona guztiek, bai beragaz instituzio mailan eta bai herrigintzan. Lehen Bitxor Astentza aurkezterakoan aipatu izan dugu, zelan Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakume gizonok prest gaudela eguneroko erronkei aurre egiteko, ezta. Eta zuek hemen eredua izan sari guztiontzako denbora guztienetan egindako lanagaitik. Eta naiz eta gauza asko egiteko eta gauza asko betzeko egon arren, soberan bete dozue guztion espektatibak eta guztion aukerak. Guztion eta ez berbaiteko, Idurre Bidigureneri emongo dutzagu berbea. Idurre, gora. Bueno, egun ondan hori, 2019 urtien behemen itzasgudari egunien batu gara handan hori benetan honek berotasune emoten dau eta benetan eskertzeko da, Bermiotik kanpo etorri zarien dan hori bebai eta urtez urte behemen ikusten garan hori benetan eskertzeko da gaur hemen gudano batzie. Urte bete gehiz hau, itzasgudarizek eta euren familizek eindako lana errekonozitzeko batu gara, eta geure herrizen gertatutako pasarte historiko garrantzitsu bat gogora ekartzeko batu gara. Gaur egun beste bataile bat zutakuz. Eta egiz esan, bataile horretan implikatute ibiltzie ohore bat da, meritzelek esan dauen moduen, niretzat benetan ohore bat da. Euskal Herriko politikaren parte aktibo bat izatie ohore bat da. Ilusinoz laneitzeko pilek kargaten doztezela aitortuten dutzutie, eta ganera aukera aukidot neure herrize gobernateko, Bermion etorkizune herritarrakaz batera diseineteko, eta arazo batzuei behintzat soluzioek bilatzeko. Eta hau, zeuei esker izan da, zeuek emondozta zuelako aukera hau, eta beraz, eskertzeko eukiko dutzutie neure bizitza osuen. Gaur, urte berezi beta niretzako, ulertuko zuen moduen, itzasgudari egun hau, neure alkate izango nazen azken urtie da, eta beraz honek berezitzen dau, eta geur, horregaitzi gure izan dut bai, han monolituen dantzan egin, pentsatzen dutelakon, gudarizeri zordotza goiela,
Eta pentsatzen dotelako bebai, zuek danok gudari batzu zariela gaur egonien bebai, eta zuei danoi be, olako horrezko aurrezko bet merezi dozuela, eta zuei danon berotasun hori barik, ez leki du lehingo eitzen dugun lana, beraz, zuei dan hori bebai, nire omenalditzu hau. 12 urteko etapa bat amaitzera nuen, lehenengoko laurek zinegotzi moduen, eta hurrengo 8 alkate moduen. Eta beraz, gaurko nire diskursuen eskerrak emotie tokaten daz. Eskerrak aukera hau emondoztazuelako, eskerrak nigan sinestu dozuelako, eskerrak talde handi bat egin dugulako, bai zinegotzizei, bai lehenengoko zinegotzizei lehenengo legalizen egon zaienari nigaz, bai gerokuei benetan beti sentidu dotelakon zuen berotasune eta zuen indarra. Eta hori importantie da, ze momentu gogorrape egoten diet, horretan momentuetan altzateko eta gogor segiteko taldien berotasune beharrezkoa da. Eskerrak bebai, udalien topadotezen lankidiei, hemen dakotez batzuk, eta benetan emozionaitzen nahi, pentsaten dotenien amaitzu dela etapa hori, eta lankidiek benetan emoten doztie penie etapa hori sarratzeko. Eta eskerrak bebai, herritarrak hasein dugu pilo bat lan, hainbet parte hartze prozesu, hainbet lan, hausuetan lanien, eta horre idanari bebai, eguneroko lanak dakon, prekupazioegaz, bai ezarritzen, berotasun hori sentitzen dozunien, zelan astuten zelan beste arazo guztizekaz, ez? Beraz, zuei dan hori bebai eskerrak emon gure dutzutie gaurko egunien. Espero dut, zeuen espektatibek bete izana, eta herri honen ordezkari moduen, maila ona emon izana. Eta gustora nuen arrazoi ezberdinek aitzik. Alde batetik, neure herrize eta neure herritarrak hobeto ez duten dute zelakon. Eta beraz, hori benetan satisfazio moten daben gauze bata. Gustora nuen bebai, proiektu barrizek erditzeko aukerie eukidogulako, eta hor, bitzorri komenta dauzen batzuk, ez? Bermeotuna World Capital proiektue, Lurbizi proiektue, Beko Portala proiektue, Arte Urbanuega zintzun apostue, Emakumien Kontseilu Feminista sortu dugu, Bizikidetza Plana etorkinei gizarteratzi erresteko, Herri lagunko jabe plan hori onartu dugu, azkenin adinekuentzako herri amablia okitzeko, euskeraren erabilera plana bai, eta horre euskera gehiago erabiltzeko eta entzuteko hainbet alegin egin dugu. Beraz, horretan proiektuetan geure aportazinotzu egin jogune horregaz gusture goaz. Ganera, momentu honetan, Bermio bizitatzeko Bizkaiko herri erakargarrien atareko bat bihurtu de. Eta oneri esker, balkatetz hartu nahuenien pentsa ez dotezen proiektu batzuk martzan imintzie lortu dugu. Euren artien aparkalekue, zenbat foerotan urten dozkun guri aparkaleku behar izan dauela herri zen, eta eskara zan kapaz, momentu honetan arte, lortu dugu, momentu honetan aparkaleku bat eitzie eta aparkaleku hori diruz lagunduti beste entidade batzuk. Eta hori lortu de, momentu honetan herri erakargarrez bihurtu delako eta behar izan hori ikusten dalako. Eta zelan ez, San Juan erainoko oinezko bidie bebai. Hau, azikera baten 2011an igual maiganien ilusio moduen egongo zan, hau lortuko gendunik ez dugu pentsa, eta gaur egunien, urdebei patronatu egaz horretan gabiltzez diseineten, Bermiotik San Juanera oinez ailegateko bide bat. Bai, herritarrantzako erabiltzen den bide bat alakon, eta seguru hau ibilko gara alakon, eta baitze hona datorrena, turismo natural eta aktibo bat bultzatzeko helburu horregaz, pentsaten dugulakon aprobosa dela. Beraz, proiektu batzuk martzan dabiltzez, pentsako eskendun lortuko ziela. Ganera, gustora noan bebai, ze inkestan arabera, Bilbon baino, behintzat, seguridad aldetik eta bizikalidadien aldetik, nota hobia ataten du. Hau da, herri seguru hau baten bizi gara, eta bizikalidade handiz daugaz bizi dela jentie, dori da percepzioe. Eta hau notiziona da, eta hemen lanien segidu bidu hau lan izateko gure errezde. Ganera, udalaren gobernagarritasune, Europako 200 onenen artien dauela esan dozkuie, eta Euskal Herriko 7 onenen artien, eta hube notiziona da, eta Europako kontseiluek alan aitortu dozku. Eta azkenik gustora nue bebai,
gure balizuek zaintzen dauzen herri aktibo bat dakulakon. Gure balizuek ondarie, paisaia, kulturie, jaizek, euskerie, gai hauetan lortu dugun herritarran implikazioe gusture egoteko modokue da. Hortu beren lagunak, herri babesa, auzolanetan aritu dizenak, emakumien elkartiek, herriko elkartiek, txosna batzordie, jai batzordie, euskaraldian buru belarri bili dizenak, parte hartze prozesuetan parte hartu dauienak, kabizeko taldiek eta gune sozial barri hori, auzo alkatiek, aitz nagusize, eure idanari eskerrak emon behar dotzatie, herrigintzan geugaz batera ibili direlako, eta horrek herri hau eraikitzeko posibilidadie emon dauelako. Nik beraz, balantze positibo eitzen dut, asko ikasi dut, alkate izaten ez da ikasten unibertsitatean, baizik eta alkate izendatuten zaitzu zenetik aurrera, eta beraz, okintzoten udal lankidiekaz, herritarrakaz, eta lehen komentadoten euretaldiegaz, benetan asko ikasteko aukeri eukidugu, eta prest, erakutsi aldogun edo dakune emoten jarraitzeko bebai. Hau ez da agurbet, hau testigue pasatie baino ez da, eta pentsaten dut esku honenatan, aproposenatan izten dugule Bittor Astaintza eta bere taldien eskuetan. Eta pertsona aproposa topa dugule pentsaten dut, zer da bilatzen ebana EH Bilduk Bermioko alkate izateko, alde batetik nazio ikuspegi hori ez galtzie. Ameslari izatie, zelan ez, eta herrizen baloriek indartuko dauzen pertsona bat izatie. Ganera, pentsaten du bebai, bikaintasune helburu izango dauen gestio garden eta parte hartzaile bat lantzen jarraitu behar dugule. Eta azkenik, herritarrakaz interakzioen ibiliko dana, beraz, entzun eta informateko kapazitateakon pertsona bat. Eta ganera, pertsonalez, pentsaten dut balore batzuk bete behar dauzela eta betetzen dauzela Bittorrek. Eta da, zelan ez, lehenengo eta behin oinarrizko baloriek, dizenak respetu eta zintzotasunez, da? Bai, gero, alkate izateko entzuten jakitzi importantie da, desparekotasunek edo berdintasuneza horrek identifikatzen jakitzie bebai, eta talde lana eitzen jakitzie. Eta momentu gogorrenatan indartzu altzatu eta lanien segidutie. Horretien pentsatzen dut alkate batek bete behar dauzen gauzerik onenak. Hau da, ez dozku unibertsitateek erakusten horrek, baizik eta alkate sartu eta egunerokotasunek erakusten dauzen gauzek diez. Nire ustez, Bermeok behar dauen moduko hautagaizedako momentu honetan, EH Bilduk 2011 hasitako bidieri ekin behar dutzo, hainbat proiektu eta ilusio maiganien dakuz, eta honek ezin zau eteknik okin. Bermeok merezi du dau. Eta beraz, kandidato aproposenagaz eta beran taldiegaz, eta danon berotasun eta apoioegaz, Bittor, lortuku, irebazku, eta aurrera segiduko gure proiektu guztizekaz. Animo dan hori, eta eskerrik asko. Bueno, ni enatorrona plaza etorozeko espontaneulez boikotieten, Ni bakarrik utzate zan idurreri, bai amen gauzen on partez, da ez dauzen askon partez, eskerrona agertu, ze meritzeleke kendu dozte pentsatako intzotena historiala kontati, berape kontadau, bai gogoratu, arek lelangoko laurtiek oposizioen zuke inzenduzenak, los años del cachondeo en la gestión, zehalan esan zan, da gero alkate para zinenien zertopa gendun, nongo txokolata dion zanan. Da orain, pentsaten dut Bittorrek gauzie neiku politzau topako dauela. Bittorrek topako daueta, zeu topako zu. Ez beste inok. Orduen, danan partez, hartu nau txortatzue, damos zuan dio. Hau bai ez zutela etxatzen.
Negarritxiari utzi, Nik aprobetxon bihot, azken egokoa izan da, ez da, hau ohore bada, hau azken egoko ginda jartzeana ohore bada. Idurre aginte makile, azken egu 8 urtetan beste bat aukiozu, baina referentzia izan zera eta nik uste dut horrek markatzen dauela. Gogoratzen dut, nik ezautu zintudan 2009 urtean. Hain gero guztan moruen, ez da, los años del cachondeo. Eta 2011 urtien, zauztienien, zeuk hartzen zen dula erronka alkatetzarako, nik esan dago, haike tener valor. Zezuk, behin komentu zuzuk zenitula, gutienez 2 lehoi zeure onduen bat hain gero zen menestia Juan Carlosan, eta Juan Carlosen referentzia hor zegoen da, haike tener valor. 2011 urtien, bertan, hauteskunde ekitaldi zen komentu nintzun, ziur, Madalenetan telia botako zendula. Eta 8 urtean dituzu telia botatzen, baina ez da bakarrik telia izan, zuko izan duzu, gauza asko politiek izan die, bestatu gogorrak, zutien herrixe izan da, zute bat baino gehiago pasozulako, nik ez dakit, nik ez dut ezautzen, badakit, bere gunean galerna potente bat izan zela, ez da, baina itxasokoen bata potentien ape toko jatzu jasatzie, bizi izan dugu beste eraso batzu baita, akusazio egon zanean bere gunean Juan kontrako akusazio, Juan Carlosen kontrako akusazio, baina talde guztia eta EH Bilduren kontra zoiena, eta sinetzi da zuen, hor ikusten da, ze puntura arte lantalde bat osatute dauen, eta ez dala alkate bat, eta beste danak atzetik. Juan Carlosek azen zauen berak enduko zala erditik, bazekitzelako eraso politiko bat zala, eta arazu etzan gertatu Juan Carrekin, baizik, eta bai alkati, eta bai talde guztia dimisio orkesteko prestutasunez eukien momentuan. Zate zauen, Juan Carlosekin alde, ero dana kanpora goiaz. Eta hori da, nik uste gauzak egiteko eredu bat, eta da, zelan, olako lantalde osatu esortzen denien, bai zutiak, bai itxasunen batak, bai erasuek aurreatatzen die. Bai esan, arazo, ni bermeo datorren azen bakotxein beti, maitxasunez, beti barre bateaz, eta nik argi dauket niri ez dela izan estepzio bat. Zure firma hori da. Jentia atendiru, jentiai kariñoz atendiru, erantzunak kariñoz emun, ez da, eta aldazen arazo guztixe konpontzie. Nik esanik gauza bat, eta nik uste dut hemen danok bat egiten dugula, ez da, Jo Carlos Goyenetxea referentzia bada Bermeon, baina gaurtik aurrera bai, Iturre Biteguren behar referentzia bada. Eta ziur, ez daukat kristalesko bola bat, baina 2011 urtien esan dutzen moruen, teila botako zendula, 2019 gutxienez beste 8 urtetan, bitxorrek teila botako daula, ziur. Ekitaldia amaitzera doa, eskerrik asko egun berezinetan etorri zarien guztioi, eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi, eta eskerrik asko gure gonbidatuei. Oin amaitzerakoan, alkartetzen izan duztia luntz bat dagoela, beraz, danos hausie gonbidatuta. Eskerrik asko, eta hurrengora arte.